Kaixo, Maite García Roja naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko Historia Aurre saileko ikerlaria eta harrian egindako tresnen inguruan lan egiten dut. Historia Aurreko aztarnategietan horrelako piezak topa ditzakegu. Paleolitoan bizi zen jendeak egindako tresnak dira. Guk beraren bizitza nolakoa zen jakiteko, harriei galdera asko egiten dizkiogu. Adibidez, zein harri mota erabiltzen zuten? Zein tresna mota egiten zuten? Edo zertarako erabiltzen zituzten? Baina, nola egiten zituzten tresna hauek da niri gehien gustatzen zaidan galdera. Hau, arkeologia esperimentalaren bidez erantzun daiteke. Ikusi nahi duzue? Goazen tailerretik. Arkeologia esperimentala, objektu arkeologikoak nola egin eta nola erabiltzen ziren jakiteko erabiltzen dugun disiplina arkeologikoa da. Kasu honetan, aurpegibiko baten lanketa erreproduzitzen ari gara. Honetarako, historia aurreko aztarnategietan topatu ditzakegun material berdinak erabiliko ditugu. Esku batean zuharri bloke bat dugu. Paleolitoan oso erabilia zen harri mota bat. Eta bestean orain adar zati bat, erauzkailu edo mailu bezala, harria kolpatzeko. Lehen begiratuan, lanketa teknika erraza dirudi. Zuharri blokea aurpegi bietatik kolpatzen du. Orain adar edo beste harri batekin. Baina dirudiena baino konplexuagoa da. Ematen diogun golpe bakoitza planifikatu behar dugulako. Piezaren inguru osoan erabilgarria den ahondu ertz bat lortzeko eta forma triangular eta apuntatuarekin. Eta horrela listo, badaukagu gure aurpegibikoa. Paleolito osoan asko erabili zen beste teknika bat, printzen produzioa izan zen. Kasu honetan, zuharri blokea harrizko erauzkailu batekin kolpatzen da. Bloke horretatik zati txiki bat ateratzeko. Eta lortzen dugun xafla honi zuharri printza bat deitzen dio. Aurrekoarekin konparatuta, honakoan helburua printzak lortzen da, eta ez zuharri blokearekin pieza bat lantzea. Asko txikiagoak direlako eta hauekin tresnak desberdin asko egin daitezke. Baina batez ere, ikutu behar ez diren, aho zorrotzat dituzte. Printzen gainean tresnak desberdinak egin daitezke, eta beti ezen oso ertz zorrotza behar. Horregatik, orain adarrez egindako erauzkailu batekin kolpatu. Forma ezberdinak lortu daitezke, tresnak ezberdinak egiteko, ekintzak ezberdinetan erabiltzeko. Kasu honetan, adibidez, karraskagailu bat daukagu. Azkenik, ilekien produkzioa ikusiko dugu. Tresnak egiteko euskarri mota hauen produkzioa. Lehen ikusi dugun printzen antzekoa da. Honetan, helburua pieza fin eta luzeak lortzea da. Ilekiak deitzen ditugunak. Hau, ileki bat da. Gero eta luze eta meagoa izan da hobe. Teknika antzekoa da, blokea kolpatzen da, baina honen plano ezberdinak kontuan hartua. Goi paleolitoan garatzen den teknika da, produktu estandarizatua lortzeko. Erregularrak,
non ileki guztiak tamaina antzekoa izaten duten. Ileki hauek printxak bezala ukitu egiten dira. Kasu honetan, ikusten ari garen garrondun punta edo garrondun ileki baten lanketa da. Honetan, ukiera bidez, ilekiaren alde bateko hau guztiak eliminatzen da. Horrela, eskuak moztu gabe erabili ahal izateko. Hau, garrondun ileki bat da.